sorginak, deabruak, gauza miragarriak, magia kontuak, akanarreak, ukenduak, horiek guztiak, mendeetan eta mendeetan diraute siniskeria horiek jende artean. Sorginen gaiak gure herrian garrantzi handiko lekua duen arren, beste leku batzuetan ere izan dira alakoak. Hala ere, Euskal Herriko sorginek ospe handia izan dute gure lurraldeetatik kanpo ere. Eta akelarre hitza bera, ia mundu guztiko hizkuntzetara zabaldu da sorginen bilkura adierazteko.